2016 urtean ere, horren bertako azoka irutzen eta arakilean egin da. Urte guztietako filosofi berberekin arituko batzuk hartzen ere, eta irutzen eta arapiko udalek, sakanako garapen agentziak bertako arrazen sustapenaren elkarteak, akaso Euskal Herriko artisauen elkarteak. Belarri sakanako ekoizlean ekimena eta ene bizilur ekimena dira, hirugarren eta laugarren azokaren antolatzaileak. Aurten arakien Belarri liburuan ospatuko da, laugarren azokatik irailaren 18. Azoka honetan, laugarren urtea berreskuratu genuen eta filosofia berdinarekin jarraituko dugu. Azoka honetan azpimarratu beharra dago, bai sektore instituzionalak, bai elkarteak, nekazari, abeltzain elkarteak, bai artisau elkarteak, denon artean eta herritarrak beste fase batez ere denon artean antolatutako ekimen bat dela, eta ekimen honetan nekazario, guri dagokigunez behintzat, gure ogibidea jendarteratzea bilatzen dugu, gure animaliak, hau da, gure landa eremuaren kudeaketa arduratzen diren animaliak erakutsiz, bertako arrazak, eta animalia horien kudeaketaren ondorioz sortzen ditugun elikagaiak, produktuak, jendarteratzeko aukera ematen. Beraz, gu beti aldarrikatu izan dugun arko filosofia, erderaz agrikultura, responsabilidad compartida esaten den edo famatu egin den hori aldarrikatzeko eta sektore guztiak elkarlotzeko bidean egiten den ekimena aurkezten dizuegu beste behin ere. Bueno, eso daiteke aurteneko nobedadeak izan daitezkenak, apelotoaz aparte, egongo direla traktore alternatiboko erakustaldi bat, sei lehenko traktoreak. Gero ere beste urtetik ere izango direla umentzako eta jolasak eta aparte izango direla, mantenduko direla, biharren urtetan izandako arrakasta izandako oio erakustaldia. Eta, esan ere, eguneko 24 sartuz erakusketak, musika, joaldunak eta pertsona mitologikoak